Berria lagunek proiektuari ekarpen ekonomikoa egiten diotelako esperientzia bereziak bizitzeko aukera dute beraientzat propio antolatzen diren ekitaldietan. Biharamuneko egunkaria bezperan irakurri dezakete osorik PDF-an. Eta gainera, opariak eta sarrerak irabaz ditzakete. Baita, produktu, zerbitzu eta ekitaldietarako deskontuak eskuratu ere. Berria ekonomikoki babesten duen komunitateari alik eta zerbitzurik egokiena emateko, komunitatearen webgunea berritu eginda. Babestu Berria, egin zure ekarpena.